jarraituko dugu beldurrik ez duen talde batekin, edo behintzat alaxe dio euren kantuak. Entol Sarmiento taldearen beldurrik ez kantuarekin baitatoz urrengo taldekideak. Beraiek bakarrik prestatu dute koreografia eta guztia emateko prestatoz. Txalo bero bat eurendako! Apa kuadrilla, hartu lekuak. Xabi, jo voy allí. Tote pa, jo. Txalo, bero, beroa! Beldurrik ez kanta, oso ondo ekipo, pasen aurrera, aurrera, aurrera! Beldurrik ez abestia, eta beldurrik ez taula gainera. Ikusten dugunez, ezta? Bai. Urduri? Bai. Piskat urduri zendeten, ezta? Bai. Eta ia, lasaitu zarete edo zer? Bai. Ja, ondo? Bueno, hauek esan barra dago letrarekin arrasorik ez duzuela izan, ezta? Bai. Porque ja, barzen egiten aurretik, bai. Eta oso ondo baina dantza, zer zaila izan da? Bai. Bueno, es, kilikolo. Zuek asmatuta, ezta? Bai. Eta zein zen koreografa hemen? Edo guztion artean? Bai, guztion artean egin duzue. Bai. Oso ondo, ekipo. Bueno, pues txalo bero bat eta guazen urrengo taldearekin, bai? Venga, oso ondo, ba, eskerrik asko, guazen!